Oin dano bate bateko dugu? Ostia, barkau zaz, bakun. Enago kontuatu. Aure zauz tarra da. Oin berriz eta berriz ez. Zabalduta ere teknika hori. Horrek erronka berriak identifikatzeko ere balioko digu, esate baterako ba, nola eragiten duen generoak aztergaietan, eta nola sustatu daitezken horri buruzko ikerketa berria. Nekunan, gogoratu nahi dut, diru asko eta asko erabiltzen ari garela, gizartean eta hainbat ekintzetan, eta jakin behar dugula ba, emakumeengan eta gizonengan daukaten eragina eta zelan ari garen gastatzen diru hori. Hain zuzen be, gaiari buruz, hainbat ere mutan egin diren eta martzen dauden ikerketa eta egitasmoak jaso, eta ikusarazteko asmoz, mapa. Ah, no, ba, egia esan nik jaso nuen usuen mezu bat. Eta proposamena zen, ba, infografia bat itia, ba, pixkate gure generoa eta bertsolaritza uztartze zitun, ba, gure be, ba, gai horrekiko zehose sortzailea iteko eta zehose adierazteko grafikoki. Eta erabaki gendun, ba, ba, azkenen interesantena izan zitekela, ba, azkeneko urtetako emakumeen bertsolaritzak eukidun bilakaera hori adieraztia, ba, emakumeen inkorporazio edo berrinkorporazio hortatik eta genero perspektiba eta feminismoa bertsolaritzara ekarri izanak bueno, sortu dituen aldaketa horiek biztaraztia zela bueno, interesantena. Ba, iritze zaigulako bertsolaritza badaola bere burua birpentsatzen ari dan momentu batean. Askotan jo izan da bertsolaritzako azkenengo iraultzatzat, 80ko hamarkadan barrokalaren belaunaldia deitu izan zaionarena. Eta guri iruditzen zaigu ba gaur egun gertatzen ari den astinaldi hau ba badala orduan bestekoa eta zimenduak mugitzen ari diala, joko zelaia bera idala mugitzen eta ba emakume bertsolariak inkorporatzeak plaza bera eraldatu dula da eraldatzen ari dala eta aldi berean ba hau ez da bertsolaritzako mugimendu bat bakarrik eta jendartean gertatzen ari dian eraldaketek ere laguntzen digutela emakume bertsolarioi plazaratzen eta modu diferentetan plazaratzen. Eta hortarako ba atzera begirako bat indugu lehenago ba nondik gato zen eta gu hemen eoteko bidean egon behar izan dian harri pausu horiek zeintzuk izan dian ba, definitzeko eta hori grafikoki ikusi ahal izateko. Bai, ze konturatu ginen beste, ba, izketan hasi ez, gure aldetik ze esperientzik genduzkan, ze mugarri izan gure bizitzan importantek izan zianak, ba, emakume bezala identifikatzeko gure burua bertsolaritzan eta saretze hori eman zedin, eta konturatzeko bakarrak ez ginala, eta ze puntu, ze bertso, ze momentu izan zian guretzako importantiak, eta kontuatu ginen, elkarren mugarri hoien berri ere ez geneukala. Orduan genekala sensazioa bat danok hasten ginela zerotik bezala, bakoitzak intzula bere ibilbidea zerotik. Eta iritu zitegun interesgarria, ba naiz eta edozein genealogia dan eraikia eta azkeneko 40 urte horietako historia kontatzia dan kontatzeko modu bat, ba bia puntu bat izan zitekeela, ba orain bertso eskolatan dabiltzan neska gazte hoientzako, ba ikusteko beraien burua zerbaiten parte bezala eta ez beraien konexioak zerotik sortu behar izateko. Egia da gaur egun ere badagoela beste sare bat eta badagoela beste espazio batzuk igual bueno, ba, norberak ukatzeko hoien baitan gure garaian nola itzateko baino gehiago, baino bueno, olako zerbaitek ere balio dezakela ikusteko badagoela ibilbide bat eta ez gala beti gutxetik hasten. Eta iragana bera berri interpretatzeak
norbere autoirudia berrinterpretatzera eramaten dula bat, ez? Eta orduan, ba, gau, guri esan ziguten, iaia emakumezkoen bertsolaritza gurekin hasi zala, gurekin edo gure aurrekoekin, gu baino 8-10 urte zarragoak dianekin, ez? Eta ba, feminismotik erreskatatzen hasi geranean, emakume bertsolariak ba, mendeak inditugu atzera, eta orduan konturatzen gera, ba, lehenago ere ari zirala plazan, eta bueno, pixkat historian eta feminismoarekin askotan gertatzen den zerbait ez, badirudi beti obera goazela, baina ziklikoki desagertu izan gera, edo desagertarazi izan gaitu sistemak, ez? Orduan, ba, infografiaren goialdean ahaztuak zigilu bat dago, eta ikusten da, ba, mende bakoitzetik, ba, adibideren bat edo ekarri dugu, ba, zeintzuk diran, ba, guk esan izan dugu askotan ez daukagula, ez amonarik, ez izebarik, ez amarik, ez bertso moduan, eta bueno, ba, ez da egia, orainari gera ezagutzen, ez, nondik gatozen, eta gero ia, ba, bertsolaritza modernoa edo deitzen dugun horretan, bertso eskolen sorreratik aurrera eman izan dian mugimenduak, bertsolari, emakume bertsolarion artean sortu ditugunak, bai pentsamendu aldetik, bai emanaldi, sorkuntza proiektu aldetik, kolektiboa bera sendotze aldetik, elkarre ezagutzeko, ba, ze importanteak izan dian, ez, ba, bertso eskolak hasteko, bertso udalekoak, alduntze bertso eskola, emakume topaketak, eta elkar bilatzeko inditugun 11 leginak. Txakur gorriako irudigilek sartu ginen proiektuan erdin gutxi gora bera, eta politia izan da alde hortatikan, behaiek idatzita zeuketen hori guztia iruditan pentsatzen astea, eta lana izan da, baita, baita. Orduan, bueno, gauza asko aukeraketa bat inbarri izan genuen, eta orduan hori azaltzeko kolaxa erabili dugu, eta kolax bakoitzan atzen, atzetikan, ba, hainbat, osea, ideia asko galditu da. Eta, bueno, pixkat nahi izan diou orden bat emateko edo harri borobil hauek edo erabilitugu, ba, urteka pixkat emateko jarraipen bat, baino, bueno, badala baita atzea eta aurrea aiteko infografia bat, eta ez daukela goiti berako irakurketa bat bakarrik. Hasiera baten harri hauek hartu zuten garrantzia edo, bueno, ezkanekin nola konta ondo eta pixkata seginen abstraktutika. Eta hor kontura ginen figuratiboki erakutsi behar genitula eta sartu behar genitula irudi batzuk. Orduan, harri horiek pasau zian bigarren plano batea edo. Eta hartu zuten, bagertzen dian pertsonei guzti hauek bere garrantzia. Eta, bueno, horra hartzen da saretzea, da kasualitatea, saioak, bueno, hain bat gauza. Ideia guztien artean aukeraketa bat inbarri izan genuen, zer jarri letraz, zer pasa iruditara, eta hor talde lana izan zen ikuste, denon artean nik ikusten nintu igual gauza batzuk iruditara ezin ziala eman, beste batzuk errexago zaudela, batzuk garrantzi gehiago zauketela igual idatzita jarrita, eta beste batzui ba, porta duen ikela irudibidez. Orduan gauza batzuk pasa genitun iruditara eta beste batzuk ez, eta bide hortan kontura ugea, bertsolaritza zenbat dan letratakoa eta gorputzak ze garrantzia hartu duen hemen eta bere presentzia handia dutela gorputzak.